Grabatzen ari garen unean, arratseko 7:26 minutu igaro diren honetan, Joanes Bakaikoa da 2024ko lauterdiko B-serie txapelketako txapelduna hirugarrenez irabazi du Etxarri Aranaztarrak, eta honen bestez, lauterdian bigarren mailan txapel gehien irabazi dituen pilotaria da. Joanes Bakaikoa lehen partida Josu Eskirozi irabazi zion, bigarrenean Egigureni, hirugarrenean eta partida erabakigarrian Beñasenar irabazi zion, final erdietan berriz Ander Murua erraz gainditu zuen eta gaur 22-16 irabazi dio Iruñeko Labriten Iker Larrazabali. Larrazabaltzen favorito, honen bestez esan behar da Bakaikoak pronostikoak hautsi egin dituela, eta gogoratuko dugu, oraintxe esan dugu, baina Bakaikoak Muruari irabazi ziola final erdietan, Larrazabalek berriz Julen Egiguren gainditu zuen, biak ala biak Legution jokatu zuten, eta gaur elkarren aurka lehendabiziko aldiz aritu dira, bai buruz-buru eta bai lauterdian lehendabiziko partida zuten, elkarren aurka eta beteranoak edo kasu honetan zaharragoa denak irabazi egin dio gazteari. Egia esan partida hasieratik berdindua joango zela ikusten zen, batetik Iker Larrazabal ez da esplosibitate handiarekin hasi, ez biek ala biek euren eremura eraman behar zuten norgehiagoka, batetik Joanes Bakaikoa askoz ere pilotariagoa da, askoz ere arnasa luzeagokoa, ikusi da, sakeetan ere nola etzen sake zuzenean tanto egitera joaten, baizik eta beste pilota bat jotzea ere etzitzaiola askoa jola, aldiz Larrazabali joko lehertzen duen pilotaria da, sekulako abiadura ematen dio pilotari, eskuin esku horretan eta ezkerrean ere beso horietan sekulako gatza dago, baina gaurkoan hasieratik horri ez dio etekina atera, baina egia da ongi hasi dela, Larrazabalentzat norgehiagoka, lehen da biziko tantoetan batez ere bizi sakatzen ikusi dugu, pilota ezker horman sartzen, Joanes Bakaikoa ohituta ez gauzkan pilota batzuk galtzen ere ikusi dugu, orokorrean nik uste hori izan dela, albiste nagusia partida hasiera horretan, baina Iker ere zuzen jokatzen ari zen eta bere ideiak oso garbi zituela, botera alik eta gutxien jokatu, baina egia da Joanes Bakaikoak ere hori eragotzi duela, eta partida hasieran nik uste fisikoki Bakaikoak asko hobeto amaitu duela, berdinduta joan dira, baina tantoak Bakaikoaren jokoaren testu inguruan zeuden, tanto horrak izan dira, Joanesek beti Iker bat gehiago jotzera behartzen zuen, horrez gain Joanesentzat ere garrantzitsua zen Iker Larrazabal alde batera eta bestera ibiltzea, naiz eta pilotari indartsua den oraindik ere defentsan kamutxamar ibiltzen dena baita, eta hori lehen zatian oso ongi irten zaio Etxarri Aranazko aurrelariari, eta gero partida aurrera joan denean hori nabaritu da. Lehen da biziko zatian 12 eta 11 aurreratu da Joanes Bakaikoa, egia esan Iker Larrazabal azken tantoetan, lehen da biziko zatiko azken tantoetan pilota batzuk galduta zegoen, hori ere gaztearentzat askotan kudeatzeko eta ez da erraza izaten, baina hortxe zegoen partida, oraindik ere bigarren zati luzea geratzen zen, eta halaxe izan da, bigarren zatian luzea izan da, baina Joanes Bakaikoak sakeari sekulako etekin atera dio. Lehendabiziko zatiko, kolpe moral horretatik edo Iker Larrazabal ez da guztiz berreskuratu, eta horren ondorioz, bigarren zatian Joanes Bakaikoak batez ere saketik hasita sekulako mina eman dio, tanto asko sartu dizkio sakez, 3 tanto izan dira jarraian hain zuzen ere pilotakada bakarrekoak, eta horren ondorioz 17 eta 13 ipini da aurretik Etxarri Aranazko aurrelaria. Une oso kritikoa zen hori Iker Larrazabalentzat, baina hurrengo 3 tantoak berak egin ditu, 14garrena, 15garrena eta 16garrena, berak egin ditu, hor oso amorru handiarekin jokatzen ikusi dugu, batez ere hor aurretikan eta jada hasi da, keinu itxusi batzuk egiten, ezinaren keinu batzuk egiten, baina gero, tanto bat egin duenean oso erabaki hor ikusi dugu, airearen bila eta askotan joan da,
hor gero ere aurretikan pilota dezente galdu ditu, eta hori gaztearentzat kudeatzeko eta ez da erraza izaten final batean gauzak hain oker jartzen zaizkizunean hain maldangora, baina Larrazabalek esan daiteke erreakzio txiki bat bederen eduki duela hor, eta 16 eta 17 aurreratu da, baina azken tanto horretan pilota ezkerrez jo nahi zuen, eskuinera etorri zaio, eta gero Bakaikoari ahoko zuloan utzi eta Joanesek ez du barkatu. Joanesek oso zuzen jokatu du, sakeari ez dio abiadura handirik eman, frontiserrian jotzen ikusi dugu, hori ere gertatu zitzaion, Ander Muruaren aurka aurrekoan, baina azkenean Joanes Bakaikoak kolpe hori oso barneratua baitu, ez? Esan dugu, ez dela bat ere pilotari esplosiboa, pilotaria, gogorra, defentsa handikoa, eta hor erasoan edozein baliabide atera dezakeena. Ia da gaur ezker gantxoarekin eta ez dugula oso inspiratua ikusi, baina hori ez du behar izan, hirugarren txapel hori bere ganatzeko. 18 eta 16 iritsi dira, bigarren zatiaren amaierara, eta azken zatian jada Iker Larrazabalera bat amilduta zegoen, Joanes Bakaikoa oso kontzentratuta, bazekien gauzak zuzen eta egoki eginda txapela bere ganatuko zuela, ezker hormara sakatzen jarraitu du, Josu Igoak esan dio apur bat gehiago arriskatu behar zuela, eta hortan behintzat arrazoi zuen azken sakeak, ez batzuk ezker horman sartu dizkio, eta hor sekulako etekina atera dio, baina gero azken bi sake horiek nahiko erdian utzi dizkio, eta hor Larrazabal berriz ere erasora igaro da, eta etzen hori Bakaikoari komeni zitzaion jokoa une horretan, eta Josu Igoak erakutsi du hor, halako momentuetan kudeatzen ere badakiela, ezta? Azkenerako, tantoak aurrera joan ala Iker geroz eta abailduago zegoen, Joanes geroz eta konfiantza handiagoarekin, eta azkenerako 22 eta 16 irabazi ostean, beste behin ere beserie txapelketako txapelduna da Joanes Bakaikoa, lauterdian, esan dugun bezala, 3 espezialetatetan da txapeldu, baina inon baino txapel gehiago irabazi ditu lauterdian, hau 3. izan du, 3 final jokatu eta 3 irabazi, eta modalitate honetako errege bilakatu da bazen aurretik, 2 txapelekin, baina gaur 3. berretsi egin du hori, eta honek noski eskubidea emango dio hurrengo urtean lehen mailan jokatzeko aurrekanporaketa bat baldin bada ere. Eta bestalde Iker Larrazabal zer esan, ez? 3. txapela zuken, gaur irabazi ezkero, ez du irabaztea lortu, baina sekulako etorkizuna duen pilotaria da, gaitzeko abiadura duena, eta apur bat defentsan hobetzen duenean, hobetuko duela urteen poderioz, nik uste pilotari hau historia idazten hasiko den horietako bat izango dela. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan, agur.